Koralezko arrezifea. Arrezife biotiko mota bat da. Normalean, itsasuretan bizi diren harrizko koralen koloniez osatua. Itsasoko oianak ere esaten zaie. Lurreko ekosistemarik anitzenetako bat osatzen baitute. Ozeanoaren azalera osoaren 0,1 baino gutxiago hartzen duten arren, itsas espezie guztien 25% habitata dira. Horien artean arrainak, moluskuak, harrak, krustazioak, ekidermoak eta belakiak. Izaki hauetako bakar bat ere ez zen bizirik egongo, koralaren gaitik ez bada. Bere babesleku eta elikagai baitira. Koralik gabe, haien biztanleak hiltzen dira. Klima aldaketaren gaitik gure itsasoak berotu egiten dira. Eta koralek, bertan bizi diren landare mikroskopikoak kanpora botatzen dituzte. Landare mikroskopiko hauek koralen kolorea eta behar duten elikagaien gehiengoa ematen diete. Eta egoera honetan asteak igarotzen badira, koralak zuri geratzen dira. Eta gosez hiltzen dira. Gainera, berotze globala eragiten duen karbono dioxidoak itsasoak azidotzen ditu. Arrezife bakar batek ere ezin du bi aldaketetatik bizirik iraun. Koralik gabe haien biztanleak hiltzen dira. ¿Están hablando? Así. ¿Pero qué me tiene que decir? Si no escucha nada. Eta hau, klima aldaketaren ondorioz, suntsitzen diren habitat ugarietako bat besterik ez da. Artikoak, sabanak eta itsasoak klima aldaketaren biktima dira. Habitat gabe ez dago biztanlerik. Gaur, lura hartzen klima aldaketa. Gaurkoan, Fridays for Futureko kide bat izango dugu berrien artean. Eta hasiera on bat emateko gure erreportaria Maider daukagu. Hernanira joan da gaiari buruz gehiago sakontzeko. Ongi etorri. Kaixo, gaur Eba Aiestaran ekin gaude, ingurumen zientzetako lizentziaduna dena eta Galemis SL ingurumen enpresetan lan egiten duena. Ibilbide luzea egin du ingurumen hezitzaile eta interpretatzaile gisa. Kaixo, Eba. Galderak hasteko nola salduko zenioke pertsona bati gaiai inguruko informazioa edo? Azkenean, munduko populazioak hazkuntza handi bat jasan du, eta hazkuntza hori dela eta baliabide naturalen ustiapena areagotu egin da. Eta ustiapen horrek eragin du biodibertsitatean kalteak, ura eta airearen kalitatean kalteak, eragin du lurzoruaren emankortasunean kalteak, uraren eta airearen kalitatean, azkenean baliabide ustiapenak, energia behar horrek eragin du baliabide ustiapen hori, eta horregatik sortu da aldaketa klimatikoa. Bale, eta ze da aldaketa klimatikoa edo berotze globala berdina dira? Berdin-berdinak ez dira, baina zerikusia handia daukate. Egia esan bata bestearen ondorio da. Aldaketa klimatikoa da planetaren klimaren aldaketa orokor bat. Eta berotze globala izango litzateke berotegi efektuko gasen isurketen ondorioz lurreko tenperatura igotzea.
Ze gertatzen da, lurreko temperaturan igoera horrek eragiten du berotze global bat, eta berotze global horrek eragiten du kliman aldaketa. Orduan, zuzenean lotuta daude biak. Bale, eta zer da berotegi efektua? Berotegi efektua sortzen dute berotegi efektuko gasen isurketek. Berotegi efektuko gasek egiten dutena da atmosferako osaketa aldatu. Berez, atmosfera osatuta dagoen konposatuek egiten dute eguzkiak bidalitako bero hori xurgatu. Orduan, berotegi efektu natural bat badago lurrean, eta horrek egiten du gainea temperatura aproposa edukitzea guk hemen bizitzeko. Ez balitz egongo berotegi efektu natural hori, kalkulatzen da lurraren temperatura -18 gradu ingurukoa izango litzatekela. Zer gertatzen da, berotegi efektuko gasen isurketak areagotu direla, eta orduan bero hori areagotu egin dela. Orduan, ohikoa baino nabarmenagoa dela edo handiagoa dela berotegi efektu hori. Orduan horrek eragin du berotze globala. Eta gas horiek zela sortzen dira? Gas horiek batez ere dira CO2, karbono dioksidoa, metanoa, baita konposatu halogenatuak, ozono troposferikoa edo nitrato oxidoak adibidez, hori dena dira gasak erregai fosilak erretakoan sortzen dienak. Zertarako erretzen ditugu erregai fosilak, ikatza edo petrolea adibidez, elektrizitatea lortzeko, etxeak berotzeko, kotxea mugitzeko, azkenean guk energia sortzeko erretzen ditugu gas horiek, eta gas horiek eragiten dute berotegi efektu hori. Suediako gobernu berriak agenda kontserbadorea ezarri du. Inbertsio gutxiago kliman eta lankidetzan, eta autoarentzako laguntza gehiago agintean dauden 3 alderdiek ultraizkundarren kanpoko babesarekin defentsako gastua ere handitu dute. Eta lehen ministroa NATOrekin bat egitea bizkortzen saiatu da Ankaratik. Kolonbiako gobernuak 2,1 bilioi bideratu ditu larrialdi klimatikoari aurre egiteko. Gustavo Petrok berretsi du Kolonbiak azken 40 urteetako prezipitazio larrienei aurre egin behar diela. NBEk tranpa klimatikoen aurkako arauak ezarri ditu. Enpresa bat ez da berdea petrolioaren edo gaztaren aldeko apustua egiten jarraitzen badu. Nazio Batuetako aditu talde batek berotze globalaren aurkako borrokan konprometituta dauden erakundeen zuriketa berdearen edo txobernatzearen aurka borrokatzeko jarraibideak ezarri ditu. Mexikoko El Bosque herrian itsaso maila etxeak urperatu arte igo da. Datuak ikusita, 10 urteroko itsas mailaren igoera handia dela ikus dezakegu. 1993tik 2003ra itsas maila 2,1 milimetro igo ditu urtero. 2003tik 2013ra 2,9 milimetro urtero eta 2013tik 2023ra estimatzen da urtero 4 milimetro baino gehiago igo dela. Gaur egungo berriak Gaur egungo olako berriak egunero entzuten dira telebistan eta horren kontra borrokatzen duen pertsonen ikuspuntua entzun nahi dugu. Horretarako gaur gurean Fridays for Futureko kide den Ane izango dugu, baina hori baino lehen iragarkietara goaz. Arratsalde on guztioi eta ongi etorri gaurko saio berrira. Baina, hankaz gora dago? Eske benetan.
Ez dakitu Jon Maia dantzan jartzea lortuko dugun, baina euskal kulturari buruz arituko gara. Itzulera, asteazkenean, goizeko 10:00 Mondragon Unibertsitatearen YouTubeko kanalean. Kaixo, orain dugu Ane, Friday Futureko kidea, konkretuki Donostiakoa. Kaixo, Ane, zelan? Kaixo egunon. Presa. Beste mugimenduekin ere bat egiten. Eta nola hasi egin da mugimendua? Bai, azkenean 16 urteko neska honek hasi zen ostiralero klasera faltatzen larrialdi klimatikoari ahotsa emateko, ze azkenean ikusten zuen bere inguruan ez zela ezer egiten ari. Orduan... Horrexegatik behi izena, ez? Bai, hori da, eskerrik asko. Azkenean da Fridays for Future, ze ostiralero hasi zen klasera faltatzen, eta mundu mailan hasi ginen jendia berari batzen, eta horrela hasi ginen. Eta zein da zure ustez gehien kontaminatzen diren industriak, edo kontaminatzen duten industriak? Momentu honetan gehien kontaminatzen duten industria, orain kontatu duten bezala industria fosilak dira, ez da, erregai fosilek, gero abeltzaintza industria, moda industria, eta horren kontra hainbat kanpaina egiten ari gara. 11 mugimendu daude End Fossil edo Just Stop Oil orain bertan manifestaldiak egiten, unibertsitateak okupatzen edo kuadroetara gauzak botatzen erregai fosilen kontra manifestatzeko, eta horiek dira pixkat kritikatu behar ditugun industriak. Eta konkretuki zergatik erabaki zenuen mugimendu honetan sartzea, konkretuki honetan? Egia da beste mugimendu ekologistak daudela, batez ere hemen Euskal Herrian, baina azkenean ni bezalako beste pertsona bat ikusi nuen, eta ez dakit zer egin ginduen hainbeste jende mugimendu honetan sartzean, ez zer motibandu ginduen, baina azkenean nire gertatu zaidana izan zen bizitza guztian esan didatela ni hilda egongo naizela gertatzen danean, hemendik egun egutera edo gertatuko zala, eta etorri zen neskato honek esatera, ez eskeia hemen daukagu, eta momentua orain da, orduan hori zan pixka bat kaleetara ateratzea animatu ginduena. Eta horrekin batera, zer aholku emango zeneke klimaren justiziaren alde lan egin duten beste gazte batzuei adibidez? Lehenengo frustrazioa pixkat manejatu behar diela, ze ez asko jasoko dituzte, baina benetan motibatzen gaituena agian da sortzen diren taldeak, eta nola danon elkarrekin sortzen dugun komunitatea, eko-antxietate hori pixkat lasaitzeko edo, eta hori esango nien, jarraitzea. Eta berriz, liderren goi bileran biltzen diren munduko liderrei, zer esango zenieke? Arnasturik gabe ezin dituztela bere diru guztiak kontatu. Orduan, bizitza erdian jarri behar dutela, eta haien politika alde batera utzi. Eta ja amaitzeko elkarrizketa txiki honekin, zer esango zenieke gaztei haien kontzientzia garatzeko? Zelako etorkizuna lortu nahi duten, edo bere oraina nola izatea nahi duten, eta benetan, hau da pixkat katastrofista, baina benetan bizirik irain nahi duten. Bale, eskerrik asko elkarrizketa honengatik, eta orain ikuspuntu zientifiko batekin jarraituko dugu, gure adituaren Ebaren hitzak entzungo ditugu. Erregaiz fosilak erabiltzeaz gain, badago beste metodo bat hau kausatzen duena. Adibidez, basoak soiltzea edo ozeanotako ekosistemak suntsitzeak horrek ere zuzenean eragina dauka. Azkenean, basoak
karbono ustubideak dira. Zuhaitzek egiten dutena da CO2 xurgatu eta oxigenoa kanporatu. Eta ozeanotan berdin, isurtzen den karbono dioxidoaren 40% inguru, ozeanoek xurgatzen dute. Beraz, ozeanotako ekosistemak edo basoak suntsitzen baditugu, berotegi efektua eta klima aldaketa eragiten ari gara. Zeintzuk dira klima aldaketaren ondorioak? Ondorioak, klima aldaketaren ondorioak, espezieen galera izango litzateke, espeziek migratu behar izatea, eta gero zuzenean guri gizakiari eragiten diguten ondorioak hasia gara ikusten migrazioak, baina pertsonenak etxerik gabe gelditu direnak katastrofe klimatiko batengatik, urakan batengatik, lehorte batengatik, olako arrazoiengatik etxerik gabe gelditu direnak, batez ere garapen bidean dauden herrialdetan. Eta baldago klima aldaketai buruz evidentzia bat zientifikoa dana? Evidentzia zientifikoa daude. Temperaturaren registroa dagonetik ikusten ari dira temperaturak igoera dagoela eta ikerlariak horretan ari dira. Horiek ikertzen, horren zenbateko azkartasunarekin ari den igotzen temperatura hori, baina gu ere herritarrok hasi gara nabaritzen klimara aldaketa hori. Aurtengo 2022ko uda adibidez oso beroa izan da eta hori zuzenean da klima aldaketaren ezaugarri bat. Gero, duela 20.000 urte gure planetak eta bertan bizi ziren espeziak glaziazio bat jasan zuten lurraren errotazioaren aldaketan ondorio. Esan alda berotze globalakin berdina pasau dela? Egia da, lurraren historian zehar klima aldatu egin dela. Egon dira glaziazioak, egon dira epealdi beroagoak, baina horiek izan dira motelagoak. Eta gertatzen dena oraingo kasuan da, aldaketa klimatiko hori guk eragin dugula, gure ekintzen ondorio dela. Hori da desberdintasuna. Baina klimaren gailurrak ez aldira porrota izaten ari, adibidez gaur egun Egipton ospatzen ari den ospakizunean ez dira berotegi efektuko gas gehien sortzen duten herrialdetako batzuk joango, hala nola Txina, Errusia edo India. Hori da gertatzen ari dena, nazioartean ere ez direla ados jartzen eta gehien kutsatzen dutenak ez dutela parte hartzen horrelako klimat topaketetan edo baina da pixkat bizilagunen komunitateko bilera batean gertatzen dena, ez gara gai ados jartzeko gutxi batzuen artean, pentsa mundu mailan eta holako arazo global baten aurrean ados jartzea ze zaila den. Parte hartu beharko lukete eta denak ados jarri beharko lukete, baina ez da erraza gaia, ze lehenengo arazo garrantzitsua daula mundu mailan denek batera aurre egin behar dioguna. Eta horrek bere zailtasuna dauka. Ukrainiako gerrak modu oso negatiboan eragiten dio energia trantsizioari, ez? Azkenean gasarekiko dugun menpekotasunak eta Ukrainiako gerraren asuntoak egin duna da Europan krisi energetiko bat egotea, eta orduan adibidez Alemaniak aipatu du ikatza erabiltzera joko duela. Frantzia energia nuklearra sustatzen ari da gasaren faltan, beste baliabide batzuk edo erabiltzeko. Azkenean gerra arma bihurtzen ari da energia. Elikagai hondarrak eta inausketa hondarrak degradatu edo deskonposatu egiten dira. Bakterioen eta beste mikroorganismo batzuen eraginez, deskonposatze horrek eragiten dituen gasak karbono dioxidoa eta metanoa dira batez ere. Berotegi efektukoa sortzen duten gasak, berotze globalaren eta klima aldaketaren eragileak, metanoren emisio bereziki kezkagarria da. Izan ere, karbono dioxidoarena baino 21 aldiz handiagoa da berotze potentzia globala. Gure etxeetan sortzen ditugun hondakin organikoak behar bezala bereizi eta birziklatzen ez badira zabortegietan bukatzen dute. Gas horiek atmosferara isuriz, eta zabortegietan sortzen diren gas horien isuriak gutxienez gizakiak atmosferara egiten dituen
egiten dituen isurketen 11% dira. Gainera, zabortegi horiek kutsadura arazoak eragin ditzakete uretan eta gure planetako ekosistemak eta haietako bizitzak suntzitu. Hala nola, hondakin organikoak berrerabiltzeko errezeta berri batzuk ekarriko dizuet. Lehenengoa izango zen barazki larruen gatz aromatizatua, eta horretako beharko genuen zartagin bat, eta barazkien hondakinak, gatza, piperbeltza eta gustoko espeziak. Lehenengo gauzea egin beharko duguna da, hasteko oskolak hartu eta zartagina bota zu motelian. Guk ez dakau zurik, baina zuek etxian eukiko zue. Eta gero ondoren behar dana da, oskola honek mogitzen egon apurtu arte. Eta apurtu eta gero, behar dana da, gatza hartu eta bi koiadakada bota eta piper beltzana, gero bai. Eta geroako nahi deun gustoko espeziak, zango zala, nik jengibrea botako dut. Eta atako zana zen, gero hori da nahi da gero, errezipe batea bota eta olako zozea atako zen gutxi gora bera. Bigarrena da infusioa. Horretako biharko gehiuna da lapiko bat, eta lapiko horreta ura bota, eta ja irakitzen hasi. Eta ondoren, bota frutuan hondakin batzuk, eta irekitzen dozen bitxartian, egon zain, 20 minutu inguruo. Eta ondoren, botako genuen baso bateago, eta nahi genuen gustoko bezala, limoian tanta batzuko bota, eta holaxe izango zen gutxi gora bera infunzio bat. Erraza, ez da? Bai, bastante erraza. Momento relax bat eukitzekoan, infusioarekin, eta listo, ez da? Bai. Bale, eta azkeneko errezetia izango zen landare oskolen txipak, patata fregitsua bezala. Eta honetako beharko genuen landare oskolak, nik patata oskola batzuk ekarri ditutela, gatza eta piperbeltza eta olioa. Eta lehenengo beharko genuena zen labia, 180 gradutan berotu lehenengotikan, gero azkarroetxeko. Eta gero engo genuena da, bandeja baten bezala, ipini gure oskolak, gutxi gora bera nahizun beste. Gero, gatza eta piperbeltza bota, eta gero nahi behun gustoko espeziak, nik adibidez jengibria botak aiet. Eta gero, gainetikan, olixua botako genuen. Eta horita gero... Ostras, hainbeste olioa? Edo beto igual gutxiago, ez da? Ba, igual gitxio, pixka pasako nahi, baina... Bestela olioaren presioa, bestela... Orain gareztia dago eta... Hori egitxa da, baina ez. Gutxi gora bera nahizun beste, bai. Eta horita gero, laban sartuko genuen, 10-15 minutu, baina nahi zuen beste, gero zuen gustokoa. Eta gutxi gora bera, olako zozeatako zen. Eta hauxe izan dira... Gutxire ederra daka. Bai, bastante ederra. Eta hauxe izango zen, hondakin organikoan errezetak, eta espero dut etxian probatzia eta gustoko izatia. Eskerrik asko, Jare. Beraz, hondakin organikoak birtziklatu eta berrebili prozesu industrialen bidez lortzen diren produktuak dira. Hondakin ez organikoak ingurune naturalean uzten direnean denbora handi behar dute degradatzeko. Orain erreportajearekin goaz. Suntsitutako habitatak adibidez itxasuan adibidez arrezifiak eta holan, koraleskoak,
Uste oso salbatu alditxugula edo holan bizitzera egokitu behar diela eta holan habitat guztiekin, generalian. Ba, egongo dira espeziak desagertuko direnak, egongo dira ekosistemak desagertuko direnak, ze ja berandu gabiltza horretarako eta egin beharko duguna da adaptatu. Baino, gure esku dago hori frenatzea edo aldaketa horren abiadura geldiaraztea pixka bat. Eta hor, bai nahi dut pixka mezu positibo bat zabaldu, ze azkenean, ni ingurumen hezitzaile bezala eta Galemisek gure enpresa daukan lana kontuan hartuta, gure lana hori da, herritarrei ezagutaraztea, jakinaraztea, sentsibilizatzea, gure esku dauden gauza, guk egin dezakegula, guk aldatu dezakegula, guk geldiarazi dezakegula aldaketa klimatiko hori, eta gure esku gauza asko daudela. Azkenean, nire lana pixkat hori da. Ja, baina ezke kamara zegoen ondo. Hori transmititzea, eta pixkat ere herritarrei jakinaraztea zer dagoen, pixkat gure planetak dituen arazoak edo gure planetako balio naturalak jendeari maitarazten eta hori maitatuz kontserbatzen laguntzeko edo kontserbatzeko ekintzak egin ditzaten edo pixkat kontzientzia hori izan dezaten, hori azkenean nik transmititu nahi dudana. Garaiz algabiltza egoera hau aldatzeko? Gure esku dago. Egia da beti esaten dugula politikoek eta nazioarte mailan egin beharreko gauza direla, akordioak eta horrelako gauza, baina herritarren esku ere badago azkenean gu gara kontsumitzen duguna, gu gara erabiltzen dugunak energia hori, eta gure esku badago eta badaude gauzak guk egin ditzakegunak. Garraio publikoa erabili, kotxea konpartitu, energia modu burutsuan erabili, badaude gauzak noski guk egin ditzakegunak. Gero adibidez tokiko gobernuek eta herritar arruntek zehose aldo guin egoera aldatzeko edo aurre egiteko? Azkenean, klima aldaketaren aurrean, klima aldaketa badator eta egin behar duguna da, horren aurrean adaptatu eta tokiko eragileek edo gobernuek egin beharko dutena da jakin azpiegiturak, herriak, eraikinak eta horrelakoak hortara egokitzen. Egokitu behar gara energetikoki, eraikinen aldetik, mugikortasun aldetik, egokitu egin beharko dugu, ahalik eta prestatuenen egoteko aldaketa horren aurrean, eta gero baita aldaketa klimatiko hori frenatzeko. Eta gero biztanleek zer egin dezakegun gure partetik, pixkat lehen aipatu duguna. Garraio publikoa, kotxea konpartitu, energia alperri xautu, tokiko produktuak kontsumitu, gauza horiek gure esku dauden gauza dira eta guk egin ditzakeguna dira. Hori esan da dana, eta eskerrik asko entrevistan denegatik. Zuei, eskerrik asko. Beno, orain berriro daukagu hemenan, Kaixo berriro. Eta orain ekintza ezberdin bat egingo dugu. Lehen hitz egin dut hondakin ezberdinei buruz eta hemen ditugu hondakin ezberdin batzuk. Baina zer relaxio daukate hondakin hauek edo hondakinak aldaketa klimatikoarekin? Nik uste gehien izango da haien fabrikazioan, ezta? Fabrikazio horretan eberore efektuko zeak botatzitugu eta hori da benetan aldaketa klimatikoan inpaktua duena. Ekarri ditugun hondakinak hauek dira, beirazko botila, tetabrika, plastikozko botila, freskagarri bat, zikleak, meteroak, pila batzuk, eta plastikozko poltsa bat. Beno, hemendikan, zein izango zenuke, degradatzeko denbora begiratzen, tardatuko dela gehien. Nik esango nuke agian plastikozko zeak beti pilo bat iratze dute ez degradatzeko, baina agian pilak izango lirateke handienak ez da? Bai. Adibidez, beirazko botila, adibidez, 4.000 urte. Pilak 500 eta 1.000 urte bitartean.
Wow. Eta plastikozko boltza 150 urte. Eta kutsakorrenetarikoak? Kutsakorret, ja, pilak izango dira berriro ze azkenean barruan dituzten material guztiak, bai hoiek lortzea, bai gero, ez? Bai. Pilak izango dira. Piletan azkenean merkuria dagoelako eta urarekin kontaktuan adibidez jartzen denean metilmerkurioa sortzen da eta azken finean pilak ura kontaktuan egotean hemen txuletan ipini eta 600.000 litro ur kutsa ditzakete. 6.000, guau. Pasada bat, ezta? Bai. Eta hondakinekin zerikusia duten, hondakinak hauek oso ohikoak dira eta normalean presente daude gure bizitzan eta zer esango aldi guzu hondakin hauei buruz klima aldaketa mitigatzeko edo arintzeko. Bai, azkenean agian errexena izango da poltsa, ez? Plastikozko poltsa beti tote bag edo eramatia. Zure bizitzan plastikozko poltsak ez dituzu eramaten, saiesten duzu. Saiesten rollo juten izenean konpra erosketak egitea motxilakin da bestela hola handere gauza guztiekin hola etxera, no? Baina bai, gero agian zure inpaktua gutxitu nahi baldin bauzu gehiago da zure elikadura bera aldatzia, ze azkenean ez da haragia da gehien kutsatzen dituen heliko bat, adibidez. Orduan, nik uste pixkat fraizetik esaten duguna normalian da, nola lehen osan dugu kutsadunen industriak direla bai erregai fosilak, bai abeltzaintza, bai moda. Agian gure energia egon behar dela industria horien kontra eta ez bat ere, ez hainbeste gure gauzetan. Baina bai, gu azkenean poltsak saiestu albaldin baditugu, saiestuko ditugu. Bale, oso interesgarria, benetan. Mila esker etortzeagatik, eta placer bat izan da hemen programan eukitzea. Zuei eskarrik asko. Bale, eta orain iragarkietara goaz. Arratsalde on guztioi eta ongi etorri gaurko saio berrira. Baina, hankaz gora dago? Eske benetan. Beno, eta hau izan da gure programa, espero dugu zuen gustokoa izatea eta berriz ikusiko gara hurrengo astean. Sekzio berri batekin.